Metropoli Forala saioa segitzen dugu. Iruñeko zentsura mozioaren inguruko elkarrizketak egiten, atzo Koldo Martínez izan genuen, onden astean Joseba Siron, eta gaur EH Bilduko Nafarroako koordinatzaile nagusi, Miren Zabaleta izanen dugu gurekin, kaixo Miren, zer moduz? Oso ongi egunon. Abenduaren 28a aipatuta, ze sentsazio egun batzu pasa diren honetan? Ba, oso ongi, oso pozik, eta oraindik somatzen dugu, eta somatzen dut kaleetan, pues badagola poz handi bat, eta ba, poz hori ere ospatzen, ez? Ikusi zintugun bai udaletxe barruan, baita plazan ere, plazan zegiro? Ni plazatik pasa egin nintzen, gainerako herritar asko bezala, orduan, bueno, oso giro ona egon zen, eta pozgarria izan zen ez, ba, festa giroan ospatu genuen. Horre, biharramunean ez urrengo egunean, abenduaren 30ean, ABC egunkari Espainiarrean oso azal berezia ikusi genuen, argazki handi bat plazakoa, hor zeuden herritarren guziak txuri beltzean, 4 edo 5 izan ezik, hain zuzen ere, ezkera bertzaleko zenbait kide, haien artean zu horiek guziek, biribil bat inguruan, eta aurpegia koloretan, horri lotutako goiburua, sorturen buru eta zaleek zuzendu dute Bilduren Iruñeko ospakizuna, nola hartu zenuten azal hori? Bueno, ba, erabate relativizatzen dut, portada hori azkenan eskuinaren taktika bat da, ez? Azken garaian erabiltzen dutena, ba, nola baite ba, dena lotu nahi izatea iraganeko argazkiei eta iraganeko moduei, eta orobilenak horri erantzuten dio ere bai, eta horrela arte hori ez da. Egun horretan Iruñan bizi izan genuenaren isla bat eta herritar asko gaunden bertan. Nik zalantza dut personalki borobil horren barruan dagoena ni neu ote nintzen, ba, udalatxearen barruan egon nintzelako eta plazara jetxu nintzenan beste toki batzuetan nengolako, orduan bueno, saio bada. Ez modu bat ez edo beste ez jende bat kriminalizatu nahi izateko, baina benetan diot, erabat erlatibizatzen dudala portada hori, eta horren atzean dago nahi duritzen zedalako, ba, aserre dagoen eskuin baten isla besterik ez dela, ez. Ondori horik, ekarretak? Ondori horik portada horrek, ez. Izan daiteke bestelako irudirik ez lortzearen ondorio, nola baite esateko, izan ere foko mediatikoa, Espainialdekoa batez ere plaza horretan jarrita zegoen, tentsioa espero zen eta jai giroa gailendu zen. Bueno, eskuinak helburu argi bat zeukan, eta zen udaletxe barruan eta udaletxe kanpoan haserrea eta krispazioa gaientzea pozaren argazkiaren gainetik, eta udaletxe barruan ba, tensio handiagoen baldin bazen ere ez zuten lortu, ba, Joseba Siron eta gainerako indar aurrerako joen aldetik krispazio horretan sartzerik, eta plazan ere ez zuten lortu, beraiek hainbeste bilatu zuten ba, konfrontazioaren argazki hori ez, eta horren gainetik gaiendu zena izan zen, ba, poza, Joseba Siron berriro ere Iruñako alkate delako, eta poza ere, ba, indar aurrerako guztien artean, jendarteak eskatzen zuen akordioa ba, lortu zelako, ez? Eta horrek ba, etorkizunari begirako bide bat irekitzen duelako, eta hori izan zen eguneko argazkia, naiz eta batzuk tematu ziren, ba, bestelako irudi batzuk bilatzen, ez? Beraz, gu oso pozik, egun horretan ere, ba, poz horrek, poz bikoitz horrek bere isla izan zuelako, eta oso pozik ere eskuinak bilatzen zituen argazki horiek gertatu ez zirelako, ez? Hor, aipatu dugu foko mediatiko espainiarra, Iruñan kokatua zutela, baina horretaz hain, 15 egunez, oso adirazpen gogorrak egin zituzten, UPN-eko buruek, eta berriz eta aipatu zuten, eta traizioa, eta horrelako hitzun gordinak erabili zituzten, alere, haien jarraitzaileen gutxi udaletxearen inguruan, diskurtso hori aitu zaien seinale? Bueno, hemen badago bilakaera bat, ez? Eta bueno, eskuina eta UPN zehazki ba nahiko noraezean dabilen eragile bat da. Auto eskluitzeko joera latz batekin, instituzioak bereak direnaren bueno, ideiarekin gobernatzen eta saiatu dira mezu apokaliptikoak zabaltzen. Eta mezu apokaliptiko hoiek aztertuta, perspektiba historiko batekin ikusten da nola ba, Iruñako eta Nafarroko jendartea ez dagoen horrelako mezuetarako prest.
aurrekoan adibide batzuk erabiltzen genituen, oso grafikoak direnak, 2007an Navarra no se vende lemapean 75.000 pertsona elkartu ziren Iruñan. Iruña no se vende lemapean egindako duela aste batzutako konzentrazioan 10.000 aipatzen zituzten, baina hori ere nahiko zalantzagarria da kopuru hori ote zen, eta 28an bertan egin zuten deialdian ikusten da ere ze herritar gutxik jarraitu zuten horrelako deialdi bat, naiz eta egunean bertan Diario de Navarrako portadan deialdi hori indartu nahi izan, ez? Beraz, uste dugu horrek islatzen duela, ba, Nafarroko jendartea ez dagoela horrelako mezu apokaliptikoetarako, ez dagoela krispazio eta nola baiteko, konfrontazio egoera hoiek elikatzeko prest, eta aldiz, ba, adostasunak txalotu egiten dituela, ezberdinen arteko akordioak txalotu egiten dituela, eta begionez ikusten duela, ba, etorkizuneko bidea hau, ez? Euskal Herriko eta Espainia aldeko sare sozialetan oihartzun handia eduki zuten Cristina Ibarrolaren azken adierazpen horiek, eskailerak fregatzearen ingurukoak, batez ere Espainiara begira horrek gauzak bere lekuan jarri zitu, anekdotikoa izan daiteke, baina ez ote zuen kategorizatu egoera. Kategorizatu zuen, eta segurazki esaldi bakar batekin agerian utzi zituen nahikoa arrazoi, ba, aldaketa bat sustatzeko Iruñako udaletxean eta gehiengo aurrerakoien arteko akordio horiek bultzatzeko, ez? Beraz, esaldi hori paradigmatikoa bilakatu da, oso ongi laburtzen duelako jarrera bat, eta jarrera horren aurrean ezinbesteko egiten delako aurrera urratsak ematea, ez? Beraz, azkeneko minutuko interbentzio horrek oso ongi adierazten du zein izan den orain arteko alkatesaren eta orokorrean UPN-ek instituzioa gobernatzeko daukan ereduaren zentzua, ez? Eskuin mediatiko eta politikoa giro nahasia sortu nahi izan du Iruñean, presioa eragin nahi izan dio, batez ere Alderdi Sozialistari, nola ikusi duzu PSN presio horrenpean? Nik uste dute presio latza jaso dutela, hori uka ezina da, baina uste dut ere sendoak direla, lortutako akordioak sendoak direla. Nafarroan eta estaduan egiten ari garen bideak gehiengo aurrerakoiek aurrera egiteko eta gobernu alternatibak eskaini ahal izateko, eta sendotasun horretatik aurre ikusgarria zen ere hein handi batean, ez, horrelako enbiteak jasotzea eskuinaren aldetik, ez? Eta zentzu horretan nabarmenduko nukena da Nafarroan 2019-tik estaduan pixka bat aurreragotik EH Bilduk apostu egin duela gobernu alternatiba aurrerakoiak posible egiteko, eta Iruñan orain gertatu dena dela orain arte norabide horretan eta gehiengoien artikulazioan anomalia bat zena, Iruñaren kasua bezala, hori gainditzea eta gehiengo aurrerakoiek ere Iruñaren kasuan ere aurrera egitea, ez? Eta zentzu horretan, egiten ari garen bide baten, denek elkarrekin egiten ari garen bide baten urrengo urrats bat bezala da, gainditzen duena orain arte anomalia bat zena, ez? Gehiengo hoiek nondik doazen ikusita, ez? Eta beraz, naturaltasun horretan, bide horretan aurrera egiteko urrats bat bezala, eta pozik, ez? Iruña zarago dijoa orduan, eta legealdi honeta zarago, paradigma berri baten sorreraren aitzinean gaude? Akordioa Iruñarako da, Iruñaren aldeko akordio bat da, baina badauka balio politiko bat Iruña gainditzen duena, eta gure ustez balio politiko hori da, islatzen duela posiblea dela instituzio guztietan gehiengo aurrerako joiek artikulatzea, eta hori ona dela Iruña lan eta bizigaren pertsonentzat, Nafarroan lan eta bizigaren pertsonentzat, eta etorkizuneko bide bat ere erakusten digula, ezberdinen arteko adostasun horietatik aurrera egin ahal izateko, eta benetan hobeagoak diren egoera horiek sortzeko, ez. Zentsura mozioa gauzatzeko horren inguruko akordio politikoa lotzeko negoziazioetan parte hartu duzu, Nafarroako koordinatzaile bezala, EH Bilduren koordinatzaile bezala, oker ez banaiz, abiatu ziren harreman horiek, Ramon Altzorrizen eta bion arteko halako harreman batetik? Bai, harreman horiek
normalak dira alderdi politiko ezberdinen artean eta aipatu izan dugun bezala, bueno, pues bazegoen Iruñaren egoeraren inguruko diagnostiko partekatu bat, udaleko indar aurrerakoi ezberdinen artean eta diagnostiko partekatu horretatik, arakatu genuen ea posible ote zen horrelako urratsik gauzatzea eta azkenerako akordio bat lortu genuen posible egiten zuna orain arte posible izan ez den hori Iruñako gobernu alternatiba bat denon artean eraikitze hori gauzatzea, ez? Noiz abiatu ziren ofizialki negoziazioak? Aipatu izan dugun bezala, bueno, egonda mai gainean ekainaren 17tik aurrera, baino argi eta garden Pedro Sánchezen investidura pasata hasi ginen akordio posible baten gauzapenari buruz hitz egiten, ez? Arestean galdetzen izunarekin lotura du jarraian eginen dizuan galderak, esaten nuen ea paradigma berri baten aitzinean zegoen, beste modu batean galde daiteke, ezta? Apustu estrategiko bada edo apustu taktiko bat, erran nahi baita, PSOE-ren gobernua Madrilen sostengatzearen truke ematen zaio EH Bilduri Iruña edo PSN-ek apustu luzeagoa egin nahi du? Taktiko estrategiko eztabaida hori nik uste dut gainditu behar dugun zerbait dela. Hau urrats historiko bat izan da, orain arte posible izan ez dena posible egiten duena eta gure ustez etorkizunerako bide bat marrazten duena, bai Iruñan, bai Nafarroan eta noski baita estatuan ere, ez? Eta da indar aurrerako ezberdinen artean lidergoa emanez bozka gehien lortu duen indar horri aurrera egitea, ez? Horregatik gure ustez hau bide batean kokatzen da, inflexio puntu historiko bada, zalantzarik gabe, eta hortikan aurrera joango gara aurrera egiten, ez? Adosturiko akordioarekin pozik, hor badaude zenbait aipamen polemikotzat jotzen aldirenak urre legearen inguruan edo hizkuntza politikaren inguruan? Gure ustez akordio on bada euskaltzalentzat, akordio on bada Nafarroaren aniztasunarentzat eta bestelako gaur egun erabiltzen diren simbolo eta ezgain bestelako simbolo batzuekin identifikatzen garenontzat, eta akordio on bada aukera ematen digulako etorkizuneko bide horretan aurrera egiteko. Parean genuena zen udal gobernu euskara fobo bat, honek aukera ematen digu euskararen eremuan ere bestein bat arlotan bezala aurrera egiten jarraitzeko, eta zentzu horretan pozik gaude eta uste dugu gauza handiak egin daitezkela, ez? Ramon Altzorrizek dio konstituzioaren eremura ekarri zaituztetela. Bueno, konstituzioa ez da agertzen akordio horretan, ez dago inolako aipamenik zentzu horretan, eta bueno, konstituzioa badago ulertzerik totem interpretazio bakarreko bezala, edo badago ulertzerik mugimenduan dagoen zerbait bezala, ez? Eta estatuari erreparatuta ikusten dugu bi aukera daudela, ez? Totem horren gainean aurrera egiteko, bat da zentralizazio eta autoritarismo joera handi bat, konstituzioa horretarako tresna bezala erabilita, eta badago beste joera bat, demokratizatzailea dena, irekierara apuntatzen duena, eskubide sozialen garapenera apuntatzen duela, eta nola ez, estatuan gauden nazio ezberdinen aitortzara apuntatzen duena, ez? Beraz, totem horretatik abiatuta badaude bi norabide ezberdin, kontrajarriak daudenak, eskuinak eskaintzen duten bide zentralizatzaile eta autoritario hori, edo ezkerrak naziorik gabeko estatuekin batera eskaintzen duen bide hori, eta guk uste dugu ez dagoela interpretazio bakarrik, baino esan dudana, akordio horretan edo nola ere ez dago konstituzioari dagokion aipamen zehatzik. Atzo Koldo Martinez gero Abaiko zinegotzia izan genuen gurekin, eta esan zuen PSN-ren eta EH Bilduren arteko akordioa gustatzen zitzaiola, beste oso pragmatikoa eta oso posibilista delako, baina haiek lotu izan balute sozialistekin molde honetako akordio bat egur galanta jasoko zutela ezker abertzalearen gandik, zer diozu horren aitzinean?
Bueno, pentsatzen dut bakoitzak balioan jarri behar duela bakoitzak egiten duena, ez? Eta horreri erreferentzia egiten ziola ere inbatean Koldok. Guk uste duguna da akordionek balio politikoa handia duela, orain arte posible izan ez diren ulertzen mailak albideratzen dituelako aipatutako eremu guzti hoietan ere, beraz, akordion bada aurrera egitea albideratzen diguna eta ezin zaiona eskatu Iruñaren inguruko akordio bati da Nafarroa mailako edo estatu mailako erreformen inguruko akordio bat izatea Iruñarentzako eta Iruñaren aldeko akordio baden enean, orduan, bueno, bere muga eta aukera guztien barruan eraikitako akordio bada, baina akordioan bada. Martinezek fokoa jarri zuen hizkuntza politikaren eremuan, esaten zuen hor aipatzen dela akordio horretan errealitate soziolinguistikoa errespetatuko dela, eta iruditzen zitzaion hori Iruñari buruzari garelarik bada bazela nabarmentzeko modukoa. Bueno, Iruñaren errealitate soziolinguistikoa onartzea eta horren gainean ibiltzen hastea gauza handia litzateke. Orain arte ez da onartu errealitate soziolinguistiko hori eta akordio honetan onartzen dena da euskara dela gaztelerarekin batera Iruñeko hizkuntza bat eskaintzen duena edo eskatzen duena aurrera urratsak eskatzen duena bere sustapena eta bere garapen bat eta zentzu horretan uste dugu aukera handiak ematen dituela ere, ez? Eta ongi etorria Iruñarriko eta Iruñeko errealitate soziolinguistikoa aintzat hartzen duen ibilbide bat egiteko aukerak. Orain arte ezinezkoa izan dena, ez? Aipatu du esenerekin daukazuen harremana, zer moduzko harremana duzue udal gobernu taldea osatuko duten edo osatu duten indarrekin, Geroa Bairekin eta zurekinekin? Bueno, negoziazioak udal akordioa lortzeari begirakoak udala bertako taldeen artekoak izan dira edo nola ere nik uste dute baikorrak direla eta bai alderdi sozialistarekin Nafarroa mailan Iruñari dagokionean lortutako akordioa eta baita ere hiru indarren artean udal mailan lortutako akordio programatikoak oinarri sendoak eskaintzen ditu Iruñaren etorkizuna marrazteko, ez? Eta uste dut badagoela konfiantza giro bat, badagoela programa argi bat, badagoela sendotasun eta postu argi bat indar guztien aldetik, bakoitza daukagu gure proiektu politikoa, noski baietz, aurrera egitea baimenduko duena, ez? Beraz, postasun osoz eta nolabait esateko konfiantza osoz begiratzen ditugu akordio horiek uste dugulako benetan bide ziur bat egitea eskainiko dutela, ez? 2015ko legealdian ez bezala, Joseba Sironek PSNren sostengua beharko du, biztan denez, aurrekontuak aurrera ateratzeko, erabegirik garrantzitsuenak aurrera ateratzeko. Batetik eukiko du, erakunde sozialen, gizarte mugimenduaren exigentzia, bestetik PSNren galga, pazientzia estrategikoa beharko du. Bueno, bidea oinez egiten da eta egingo dugu esaten dudan bezala ziur gaude lortutako akordioak oso sendoak direla eta bidea marrazten dutela eta mugimendu sozialei dagokionez guri oso interesgarria eta berazgarria iduritu zaigu beti eta horrela defendatzen dugu udal gobernu baten kasu honetan eta kalean mugimendu sozialek egin ditzaketen aldarrikapenen arteko simbiosi hori edo hor sortu daitekeen egoera guzti hori, ez, interesgarria iduritzen zaigu eta iduritzen zaigu bide horrek ere Iruña hobeago bat egiteko eremu guztietatik lanean, instituzioetatik, kaleetatik, eremu ezberdinetatik bidea ere marraztuko duela, ez? Beraz, lasaitasun osoarekin eta pragmatismo radikal guztiarekin batek esaten zuen bezala, ez? Ederki, Nafarroako koordinatzaile, EH Bilduren koordinatzaile, Miren Zabaleta, mila esker Irrintzi Dorrera hurbiltzeagatik. Zuei, eskerrik asko. Eta entzuleo, badakizu ezer datorren, Metropoli Foralen gehiago, Miren Mindegiaren eskutik, nola nahi ere horren aurretik albiste, emankizun jaburra eskainiko digute, Miramongo lankideek, Euskadi Irratietik. Beraz, Miramongo lankideok, esai guzti dutoi, zein ordu da? 1, 2, 3, 4!
Metrópoli Forala, Euskal Herria Irratian.